Hemen zuzeneko berezi hau egiten, Julen, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iaski, Naroa eta Pantxika botira hemen gaude, atarratzen, alegia 24. korrika gaziera emango dion tokian, eta esan duzu, plaza bete-bete eta sekulako giroa dago hemen, eta gu apurka-apurka elkarrizketatuak kamera aurrera ekartzen hasiko gara, eta ikusiko dugu zer dioten gaurko protagonistek. Mila esker handi bat Julen eta holtza gainerat itzultzen gira, gure lehen gomitak ere hurbildu baitzaizkigu. Hori da, Elordi ze moduz, zane korrikaren arduraduna. Arratsaldeon, ba ondo, gogotsu. Horren beste lan egin eta gero iritsi da momentua. Bai, atzo komentatzen genuen, ez? Urte terdi luze ibili gara hau prestatzen eta ematen zuen ezela iritsi behar, eta konturatu orduko atarratzeko plazan gaude. Intzoli den bai iparraldekoekaren arduraduna, iritsi zaigu momentua eta ze ikusgarritasun eman zaion hizkuntzari, lurraldeari behar dena, intz bestalde. Baina bakarrik hori. Bai, ez da entzuten. Ez, esaten nuen, benetan sekulako lana egin behar izan dela eta bertakoek lan handia egin dute gaurko eguna antolatzeko AEKarekin batera eta Euskal Herriak erantzun du, eguraldiak ere, eta hemen gaude, Euskararen alde. Hemen gaude Euskararen alde izan ere, ane 40 urte pasa dira, lehenengo aldiz hemen atarratzetik igaro zenetik korrika eta 40 urte beranduago, hemen jendetza izugarrizko giroa atzotik etorria jende asko eta benetan euskara gara. Bai, hori da, ez, hori jarri behar dugu erdigunean, euskara da gure ardatza eta horren alde egin eta egungo gara datozen 10 egunetan, berezia gaurko irteera bertotik, 40 urtez atarratzek ez duelako korrikarik ikusi eta espero deigun honek bultzada ematea bertoko euskalgintzari. Euskara, baina siberutaga ere ohorean nahi izan duzue zari ihintz. Hemen ere Euskara gibel ari da eta egun honek inagosi handia ekarriko dio Euskarari. Bai, ala espero dugu eta bai, Euskara eta siberutarra. AEKan ere Siberako gau eskolan siberutarrez irakasten dute, biziki garrantzitsua siberutarrentzat euskalkia atxikitzea eta babestea, eta bai, gaur Euskara eta siberutarraren eguna da, eta aldarri eguna, eta errandudan bezala jendeak erantzun du. 2175 kilometro izango ditu 24. korrikak, 3226 lekuko hartze izango dira, ibilbidea ikusten ari gara, ane zenbat lan daukan honek eta zeuek egiten duzuen lana, baina zenbat jenderen lanari eskerbe bai den posible hau guztia, eta esan duguna, apurtxu bete emozioak badaudela, festa badagoela, baina aldarrikapena be bai. Bai, hori da, gu gaur egun arpegi bi baino ez gara, ez, eta honen ordezkari, baina hau guztia hau ez da posible AEKaren sare osoa gabe, 600 kide Euskal Herri osoan zabalduta eta gero norbanako eta eragileak, ez? Korrika batzordeetan parte hartzen dabenak, horrez gain, babesa adierazten diguten hainbeste instituzio, eragile, norbanako eta taldek eta zuek bez, edabideen behar hori hau dana lau haizetara zabaltzeko. Ikusi ditugu intz, Euskararen ikasten ari direnak, izan txiberutarrak, baina ere haratagokoak ari direla eskukaldi eder bat emaiten, eguna eder-edera izan dadin eta korrika ere bai. Gaur denen beharra izan dugu eta ikasleak ekarri ditugu beste behin ere laguntza ematera, 250 laguntzaile ditugu, ez denak ikasleak, baina bai, eta batzuk kanpotik etorrita eta euskara ikasten ari direnak, eta hortxe dira batzuk sukaldean, besteak taloak egiten, besteak aurren txokoan, denetik behar dugu. Eta ikusi dugu ere, esan dugu, hainbat hilabete izan direla honen prestakuntzarako, izan ere askotan galdetzen dugu ez da, Baionan amaitzen da eta orain urrungoa prestatzen. Urrungoa hemen da, atarratzen gaude, 10 egun luze izango dira, ikusi dugu urantxe ibilbidea, gaur bertan Mauletik bihar Donibane garazira, eta horrela pixkanaka 7 lurraldetatik zehar ibiliko da korrika milaka eta milaka pertsonekin euskal gizarte osoak bat egiten duelako. Bai, ez, eta gure formula magiko honek zelango arrakasta daukan zenbat jente hurbiltzen zaigun lekuko hartzera, pankarta ostera, guk esaten dugu babesteko eta parte hartzeko modu asko daudela, ezin ahaztu Euskararen aldeko, Euskararen sustapenerako egitasmo handienetakoa dela korrika, eta gaur hemendik abiatuko dan urrengo hori ere ziur arrakastatzua izango dela, baina denetariko laguntzak beharrezkoak dira, eta horrek danak webgunean ere kontsulta daitezke. Festa handi bat ere bada, eta hementxe atzera begiratzie, plazara begiratzie baino ez daukagu, eta korrikak
urtero usten dizkigun irudi zoragarri horiek, oio ipurdia jartzen dizkigutenak guztioi, bagenekien guk parte hartzen egon garen honetan urte donatan, hau ona zala emozionalki gure buruarentzat, baina ja tesi batek ere hori argi utzi du, ja ere bada, eta bada transmisioa egiteko lekua, eta bada elkar ezagutzeko lekua, eta bada esaten dana esan arren zabal-zabalik dagoen espazio bat. Bai, 2 urterik behin gure balioak lehen lerrora ekartzeko balio digu korrikak, ez? Euskarak egiten gaitu euskaldun eta hori nahi dugu azpimarratu. Euskararen alde egotea ez da nahikoa egin behar da eta hori azpimarratu nahi dugu edizio honetan bereziki eta eskertza, ez? Babesten diguten guztiei, gaur plaza beteta zelan dagoen ikusteak, harro, unkituta, aipatu duzu tesi hori Jon Zabala emetik dabil, ikusi dugu. Eta guk beti pentsatu izan dugun horreri berak berba tekniko politak jarri utzozon. Eta harro egindako lanagaz eta posik. Eta zenbat haur ikusten ditugun. Ikusi ditugu ere goizuntan, Basaburuko eta Siberuko haurak, korrika txikin 500 bat haur, zepozarekin ibiltzen ziren eta unarat hurbildu direla ere haurak, xaharrak, denentzat bada hemen lekua eta... Bai, eta aurrek erran behar da korrika txikia egiten zaien oparia dela, baina hori aintzin lanketa bat egiten dute eskolan edo ikastoletan, eta aurrak txalotzeko manera bat da korrika txikia. Sekulako lana egiten dute, ez da erraza Basaburun edo iparraldean zehar euskalduna izatea eta gutxiago euskaraz egitea, eta hori txalotzeko manera bat da korrika txikian parte hartzea. 500 aurri izan ditugu, sekulakoa izan da gaur goizekoa eta arratsaldekoa ere hala izanen da. 500 hemen atzean ikusita, plazako giroa ikusita behin eta berriz ari gara esaten, izugarria da, Atarratzeko plaza lepo betetzen ari da, badirudi ez zegoela lekurik. Baina gero eta leku gehiago betetzen ari da, jendez gaineka dagoelako, eta denbora gutxi falta da, asteara goaz minutu gutxi barru, betiko lekukoa, betiko lehenengo lekuko hori, mezua, unkigarriak uneak ane. Bai, guretzat bereziak dira, leku eta ikuspuntu desberdinetatik egin izan dugu parte hartzea, eskualde mailan, furgonetan, prentsan ere, eta gaur arduran, unkitu egiten gara. Eta ane estereginak gaur egun berezia da guztiontzat, zuentzat zer esanik ez, etxean egon da eskerrik asko hurbiltzearren, guk aurrera egingo dugu, ane nola bat egin korrikarekin, etxean baten bat begire badauen, nola egin bat korrikarekin? Asko dira moduak, oraindik lekuko hartze batzuk ere eskuragarri daude Gipuzkoa, Araba eta Nafarroan, bertara jo, norbaitek interesa izan ez gero, korrika laguntzailea ere izan leike pertsona, eta zelan ez, gure herritik igarotzen danean, kalera atera, babestu, eta garrantzitsuena Euskara ahoan egune urteko 365 egunetan. Korrika zoragarria, izan da dila, eskerrik asko, ane intz. Eta 24. korrika laster abiatuko zaukularik joanen gira Julenen ganat. Uste dut zure onduan duzula Maite daban Siberutarra, goazen. Ondo ari zara, bai, Pantxika, hemen dugu Maite daban gurekin, korrikako furgonetetako bat gidatzea izango da bere ardura, baina berak kontatuko digu asko hobeto Maite. Furgoneta gidatzen ibiliko za errepidean kilometro asko izango dira, guztia prest duzue dagoeneko? Prefosta prestik dela bena hoietzia maitez bada elana. Nik lehen furgonetan izanen lehen furgoneta duk bizkarrekuen txaltzeko furgoneta. Eta hor guai abiatuko gutugu lusagabe eta ene lan txandak zazpiguen jaiten dik. Beraz Donostirin jaitsiko nik furgonetaik eta ondotik beste lan txanda bat izanen duk. Bena kilometra dena aspaldin, aekako kidek aspaldin hoi egin nik die behar bezala. Eta gu hor gutuk laguntzale plazerez. Ordu asko dira, furgoneta barruan errepidean sartuta, esan duzu, 7 orduko txandak izaten direla, nola deskantzatzen duzu, tarterik izaten duzu? Ordin, gue furgonetan, lehen furgonetan 7 txandak, bena furgoneta animatzailekin eta beste hamalaueneko txandak dutie. Beraz, nula antolatzen, bertan igaiten duk edo fite igaiten duk eta plazerez lanina ihiz beraz geho goxe izala goxe edaten duk tahola, me zinez goxodik ez dutuk ikusten oenak bertan igaiten dela eta plazerez egiten duk alaik oenak jarraikitzen ahaldik guano hurinago. Ez da zure lehenengo korrikako edizioa, denetarik biziko zenuen edurra, eguzkia, euria, zer bizitzen da korrika furgoneta barruan zoazenean?
korrika abiatzen delaik hitzak beak zerbait pizten ditakeni. Eta egia 2007an eginean Euskal Irratientako itzuli guztia, hor elhur hauken ginean, bena elhur, uholde, ebi, eki, korrikak ez dik mugaik beraz. Korrika denen aduk, hizkuntza denen aduk, eskuz esku eta hola ideno ebe aitzina junen gutuk luzaz. Beraz, ohitzapenak eder eta jarraiki behar dila hola. Pentsatzen du zuretzat unkigarri izango dela, atarratzeko plaza gaur mukuru beteta ikustea. Aldioz unkigarria duk. Prefosta gaiza berezi bat egiten dik Sibeutik abiatzen beita, 2002an abiatu zian, dila 21 urte hebentik, ordin ez nian heben hale, bena maulek abiatu zelaik hor nuntian, Udepeleik abiatu zelaik hor nuntian, baiunako heltziak prefosta beti unkigarri dela. Euskaldun zuna, Euskaldunentako korrika duk... korrika, bena ez dakiat nula esplikatzen ahalden, bahnetik senditzen dugun gaiza bat beraz beti hunkigarri. Beti, baiunat heltzia zinez hunkigarri zantzitadan azkenik, guai atarratzeik abiatzia prefosta, aitzina. Tira entzun duzue, furgonetak dagoeneko prest daude errepidera irteteko, zuen adaitza. Bai, ikusi dugu furgonetak prest errepideetara iristeko, benetan ezinbestekoa. Zenbat kilometro, zenbat txanda eta beti eztarriak urratzen, marabila badazuek ikustea. Eta hemen aurrera jarraitzeko esan dugu, 3.226 lekuko hartze, baina lehenengo eta bigarren lekukoak hemen ditugu. Ez dela gutxi, Simun Karrere Euskal Irratiaken izenean hartuko duzue lehenengo lekukoa, eta Joan Arantzet Basaburia ikastolako kidea eta zuek hartuko dituzue lehenengo bi lekukoak, ongi etorri eta zorionak haze ohorea. Simun? Esker, atxaldean, deneri. Eta bai, ohore handia eta hartzen dugu hori olako aitormen bat bezala egiten den, hainbat urtez egiten den lana, laguntzale, langile, egunero ari diren euskaraz erabideetan eta bereziki irratietan, lugaldez lugalde, bakotsa bere berezitasunekin, tokiko hizkuntzak ere lekuan aintzinean emanez, hemen nola ez aipa Siberotarra, eta beraz, bai, eta plazer handi bat, eta poz handi bat, eskertzen dugu korrika ikusgarritasun hori eskaintzeagatik. Joana, Basaburuko ikastolatik etorria, pentsatzen dut sendimendu berezi batekin, bi ikastola dira Siberuan, Basaburukoa txipiago, baina ikasleekin ikusi zaituztegu goizuntan korrika txikin, ze sendimendurekin zira oraintxe bertan? Oraintxe bertan urduri, bena, Simonek errandin bezala, urue handia bezala hartzen dugu heben korrika Basabutik abia dadin, atharratzea aipatzen da bena Basabu osua errepresentatzen du herri horrek, eta go ikastolak herri desberdinetako haurrak juntatzen, emozio handia dugu egun, aitzineko egunetan eta hor giu eta goago dua. Ikastola eta Euskal Edabideak aipatzen gabiltza, Euskararen egoera, Euskal Herriko lurraldeetan ezberdina da, eta Siberuan gaude, eta hemen zuen lanari esker ematen da transmisio lan hori bebai esango dugu, ikastoletan egiten den lana. Egunerokotasunean, Simon, edabidei esker egiten den lana, euskara horri eusten jarraitzeko. Bai, edabidek permititzen dute euskara, bere zure mundua euskara zulertzeko, euskaraz egunero pentsatzeko eta beraz bihar ere hola eraikitzeko. Eta ez bada holako murgiltze aukera hori, diglosia egoera batean frantsesera lehatzen zira eta kultura atzean den kultura hori guzia eta egitzen. Eta atea idikitzen digu ere hegoaldera, Nafaro, Euskadi, lurralde guzietara. Aldiz bai, Euskal Herriak 1000 lurralde dira, eta hemen ere iparalde hainbat berba ez 1000, hainbat lurralde dira, eta hortako ere egoera ezberdinak dira, eta egoera ezberdin horietan kasu egin behar dute, eta edabideek ere badute lan hori, alde batetik Euskarari lekoa emaitea, bestaletik egokitzea ere lurralde bakotxan den egoera, eta aukera emaitea baita ere euskaldun dinereri euskaraz pentsatzeko eta euskarara hurbiltzen direneri aukera emaitea urrats horiek urrunago eramaiteko. Eta Joana, esan duzu gainera, korrika txipian gaur goizean 500 aurre ikusteko aukera izan direla, hori ekeragarria dela, eta askotan aldarrikatu duzue bi ikastola bi eskola txiki dira, baina gero eta aur gehiago dituzue, akaso diru laguntzak ez gehiegi hori ere aldarrikatzekoa bada, baina gero eta ikasle gehiago ari da aldatzen hori ere.
Bai, ikastolek ben ebilbidia egindi eben Sibeo guzian eta bai haur multzo edera hauai biltzen dugu. Proportzionaltasun batian, jaleike demografia arrazo bat baita, eben lurralde hontan, ordin bai ikastolak ikasle gehiotahabo baditu, bainan biztanle gazte gutiago bada ere, beraz guk hortan dugu indarra emaiteko, gure eskoletatik pasatzen diren horiek azkar ukan duten hizkuntza, tresna, komunikatzeko eta atxikimendua eta herrian ezagutza. Bai. Atxikimenduarekin segidezaten ere Siberuan bizitzen, Siberuan handitzen. Simun, hemen balimagira gaur elkarlanean Euskal Edabideak, horretuko gira duela 10 urte urepelen abiatu zela elkarlan hau, eta etengabe bai Edabideek, baina ere Euskal Irratiek lan handia egiten duzuela, korrikaren denbora guzian segituz iparraldeko kilometro guziak. Bai, horretzen biziki ongi implikatua izaniz lehen urratxo horietan, elkarlan horietan, eta plazer handi bat ikustea segitzen duela elkarlan hori. Bai, eta bai, edabideek hartan Euskal Irratiak hor abiatzen dira taldeak, nun kilometro, eta bi gauza ditu. Alde batetik korrika segitzen dutenak, irratia entzunez, barakite korrika zertan den, nun ikusten den, zertan nola intzinatzen den. Bestaldetik ere da olako diagnostiko bat, bide nabar ikusten direnak, ea nola zertan duten Euskara horien elkarteetan, nola eta galdezketa hori egiten da gau guzi egun gaua korrika pasatzen den denboran, eta bi urtetaik korrikak eskaintzen du olako aukera bat eta programa eder bat egiten du Euskal Irratientzat. 40 urte eta gero atarratzetik abiatuko da korrika berehala, eta bazarete, protagonistetako batzuk, gaur eguneko protagonistetako batzuk, Simun eta Joana asko gozatu, esan dugu, lekuko aldaketa batek besteari eskainiko dio, ze lan handi egiten duzuen, gure izate hori, gure hizkuntza eta gure kultura mantentzen. Hau pastuek eskerrik asko, hurbiltzearren. Plazer handia. Bai, eta esan bezala ez da hori da, eskerrak beraiei militantzia dalako, euskararen aldeko maitasuna delako hemen ikusten duguna, eta ikusten duzu hemen atzean izugarrizko giroa daukagu. Esan du Ilaskik oraintxe minutu gutxi falta direlako lekuko hartzera joan berdirelako beraiek, eta gure erreportariak ere bertan ditugulako plazan, ez da, Leire, zurea da txanda, Leire? Bai, hori da egunon, eta hemen gira beti atajatzeko plazan, eta oraintxe Magi Arrozagarrairekin, Asia elkarteko kidea, eta beraz Magik kondatuko digu, zer den Asiaren jarduna hemen Zuberoan eta Basaburu inguru hortan. Bai, egin hun. Orduan kondatuko diguzu ze lanetan ari zareten elkartearekin. Bai, ordin Asia elkartea duzu gazte elkarte bat, lanin haigutut zuamni bat Sibeotar gazteiaikin presentatzeko zuin lanbide badien Sibeun eta zuin eskoleta juiten ahaldien beheben nahitzeko. Ordin harremanetan gutut zu enpresekin norbaitek txerkatzen badu ikastaldi bat edo hola guk laguntzen dizugu hortan, eta gue langilea juiten duzu kolegio eta liseota lan biden presentatzea eta orientazion eta ilerzumaiten emaitea. Beraz, bestela ejanik da lujaldearen dinamizazioa, gazteak mobilizatzea, ze ejan nahi du korrika gaur atajatzetik abiatzeak, hori gazteriarentzat nolako gertakaria da? Bortxaz lehen hitza duzu harrotarzun, harro gutut Sibeotik abiadadin, oan horabo asiantako basabutik abiadanin hebentik aibeiki alanin, eta kontent eta inbea dizugu kanpotik jiten denake egoaletarak eta hola ontsasen diditin heben, eta Sibeoa desko edezen, zumait heltutut zudila bi egun, eta heltuba degan entitzi egun zumait, ordin ontsa duzu bai Sibeoa antako. Untsa, beraz, kilometroan korrika eta aitzina, ez? Aitzina, bai. Olaxe, hemen Magi Arrozagarrai zen, Asia elkartetik. Plazan une honetan daukagun giroa, 24. korrika eta besteak beste ze kantu ederra. Aurtengoa Pello Paraztek eskaini diguna. Zan emozio handirekin gira hemen, eta goiztean ikusi dituzue bai gazteak plazan, eta xaharagoak hurbildu zaizkigu aldiuntan. Hemen ditugu Solange Chimich eta Jakes Agergarai. Eguerdion! Arratsaldeon zueri.
Solange, ze emoziorekin zira hemen, zu Basaburuko ikastolan egonik, handereino ikusten dituzu hau horiek guziak, eta Euskaraz segitzen ote duten, batzutan galdezkatzen? Ez, badakit, segitzen dutela. Ze emoziorekin zira, zer sendimendurekin zira hor? Bihotza bete-betia, berotasunez bete-betia eta iruz. Iruz, hau da, ukigarriak dira horako momentuak. Jakez, 40 urte, atarratzetik abiatu zela korrika, eta bertan izan zineten, eta eragiten, eta marka lauetan guztietan Euskara sustatzen, eta 40 urtera begira zegiro daukagun plazan, ederra hau ikustea bebai. Bai, ez da dudaik giro edera dela, jala 41 urte etzen hainbeste giro, gauzak simplekiago eginik ziren, eta hor ikusten da animaleko jauzi bat egin dela, eta hun egiten diala Basabuia jakastia ze jauzie egin den Euskain alde, ez da dudaik. Bai, eta ikusten dugu esan dezuena, Solantxe, ikusi dugu, asko aldatu dela, bai, 40 urte hauetan asko aldatu dela, plaza bete. Egin dira aurrera pausuak, nabaritzen duzu hemen Siberuan aurrera pausu nabarmenak egin direla, edo gauza batzuk oraindik lantzeko ere baditugu. Nik bereziki eskuarari buruz txemaiten. Plazak bete, segur aski, ez dakit. Bena, korrika 2 urtetarik bada, eta egun ataratzetik abiatzen balimal, ez bada ataratzetik abiatzen, ataratzek ez du korrikarik ikusten. Hala, hori da edera dena. Jakes, zu Siberoko botzian ere izan zira hainbat eta hainbat urtez utzi egin duzu, beraz gaurkoa ikustearekin, zer heldu zaizu gogora? Jauzi zigarriak egin dira, Euskain alde egin dira urratxak, ez da dudaik, eta ikusti bereziki holako jei bat, korrikak, zazpik provintziak trebeskatzen dutu. 2000 lehen urtetan ikustetzien 2000 kilometrak egiten bena hauai 2000 pasatiak ditu espaldiskan, eta hola ikusti hainbeste jente heben ataratzen, bena beste Euskal Herriko hanitxelekutan ez da dudaik biziki edera dela. Erra, nola ospatuko duzu eguna? Nola hasi gira ospakizunak? Gero korrika abiatzen ikusi, lagun artean, seguraski egon behar duzuen, nola antolatu duzu eguna, Solantz? Simpleki, biziki simpleki. Goizian diniz, aurtipia... Korrika txipian egon zara? Korrika txipia. Baina, seme txipiak ekarri nau, ni ondoan, eta denak hemen gira. Festa, ez, benako xoki. Untxa. Jakez ospatuko duzu? Ez dut pentsatzen, nik ere ospakizunak gibelian uzten ditut, ospatu ditugu gauza asko, baina utziko ditugu bestiak egitea. Pantxikak esan du lehenago, akaso zartxiagoak ez, nik esango nuke esperientzia handiagoa duzuenak. Ikusten duzue plaza hemen atzean, aukero bat duzue dagoeneko eginda lekutxo eginda, plaza erditu da bitan eta egiten ari da lekua, hortxe pasako baita lehenengo lekukoa. 6 minutu iruretarako, eta iruretan ikusiko dugu holtza gainean jendea etorriko dela, mezua nola sartzen den lekukorren barruan ikusiko dugu, eta 3:30 dago iragarrita abiatzea, eta zuzenean ikusiko dugu. Esan duzu lehen eta garrantzitsua da, Solantz, hementxe gaude, eta ikusgarritasuna eman dio honek guztiak eskualdeari, atarratzeri, bestela apur bat, fokotik kanpo geratzen da bai. Da bai, hoi Basaburua hola da, hor gelditzen da. Guk korrikak bizitu ditugu, 2 urtetarik hemengo jende zunbaitek ere bai, bena ataratzek, berak, zuen 41 urte, ez zuela ikusita hori ere da. Eta honek ekarriko du ere hizkuntzari, eta... Agian bai. Hemengo auzapezak ere gaiten zaukun, joan zela gau eskoletarat, eta Euskara ikasi nahi duela, eta beste hainitzek ere espero dugu, honek ukanen duela oldar zerbait herritaren ganez. Nola ikusten duzu, Jakes? Esperantza hori atxikitzen aldugu? Estandera behar da, esperantza atxiki, bena nunti nahi
ikusten da haleke Sibeuan euska egazki bizi dela, bada euskaldun hanitz hor antolaketan, eta hoiko edo ikastolatik, edo gai eskolan iganik dia, eta badia hanitz uano jeraikitzen dienak edo gai eskolan, ikastolan badia biztan dena hor hanitz, beraz jeraik dezagun bide hortaik. Eta urrungo 10 egunetan, ze plan duzue atarratzen hasi gara, esan duzue atarratze berriz ere Euskal Herria Siberua mapan jarri dugu ez dugu azten. Ze plan duzue urrungo egunetarako, bazoazte Bilbora amaieran ere, egingo zuen Euskal Herrian zehar? Familia osoa badua. Badua. Bai. Eta hedabideen bidez ere segituko duzu ez? Bai. Izan arditegi sukaldean, jakes, badakit zuen etxean ere irratia etengabe piztua dela. Eta segituko duzu korrika aurrera, ez? Hoi behar. Esker. Gauza garrantzitsuak esan ditugu, bestak beste, ekak egiten du bai, helduak euskalduntzen lan, hori ere garrantzitsua delako, gazteak badaude ikastolan, zelantz bertan ibili zara lan asko egiten urteetan, baina garrantzitsua da bai jende heldua hizkuntzara hurbiltzea bai. Eta bai, ez dute denek posibilitate hori ukan, beraz, hala. Eta guai lortu behar duguna da, gure gaztek bai ukandetzen, ikasketak eskuaraz egiten balin badituzte, azterketak ere eskuaraz ukan dezatzen. Hori da, gure borroka. Eta euskaraz bizitzeko aukera ukan dezaten ere, hori da. Egunerokoan ere, hori da, lanean, etxean. Inbea dien behar ikan dezen pada. Hori da, hori bera. Jakes eta Xolantz, gozatu asko, zeuen herri ederrean gaudela, horren beste urte eta gero abiatzea berriro ere atarratzetik izango dela, ze atsegina zuekin egotea eta ze ederra, zuek ezagutzea. Eskerrik asko, ongi pasa. Esker handi bat. Bai, eta orain, minutu gutxi ez banaiz oker. Bai. Minutu barru gutxi. Ja, korrikaren hasiera emango zaio, ez irutertakoa baizik eta holtza gainera joango gara, han egingo dute eta lekuko hartzearen mezua sartzearena eta dena ilaske. Bai, eta aurretik Mireia, beste gonbidatu batekin holtzakoak hasi aurretik Mireia. Hori da, holtzakoa hasi aurretik hemen dugu, Matxu Aristoi da bera, Berritza elkarteko kidetako bat. Hemen aski ezaguna Siberun, baina konta eguzu, zer da Berritza elkartea, ez dakienentzat? Ordin Berritza Sibioko alkarte kultural bat da. Hiu ardatzen inguian lan egiten dugu, ikasi bizitu eta lotu. Ikasi dantza kortxuk emaiten behitugu modulo desberdinetan. Gero lotu, hoi baliabide zentro bat behikira eta gue kompetentziak partekatzen behitugu nahi anter. Eta bizitu, ardatz importante nagoetako laguntzen behitugu artistak eta taliak ben proiektien muntatzeko, segitzeko, butik urgentzia arte. Aurten adibidez, Siberutz taliekin aigia, bai eta txingirika eta pirtxilak taliekin. Eta beste parte batetan ikusgarri ekoizlegia ordin urteoz egiten dizugu ikusgarriak. Azkenak izantzia maskaroa ikusgarria. Igan urtin aho batez, hoi konzertu kantoe ikusgarri bat, eta aurtenkua soinu batzui, musika talde bat, sortu dena dantzaiekin aitzeko. Biziki konten gira hemen izatea korrikaentako, euska baliatzen behitugu egunoz kultural karte bat izatez. Kultura aipatu duzu, oker ez paldiman nagozu euskara kulturaren bitartez ari zara ikasten baita ere ez? Zu eta beste jende asko ere bai. Bai, ordin ni euska eskolan ikasi dut, ez sekulan baliatu kanpun, eta geho azken urteetan behasin izala, unguiamena esker, dantzari esker, kultura esker, baliatzea habo eta habo, eta hainuz euskaz eta plazerrekin. Eta hoi jente handana batentako bergaiza da, baliatzen dugu kulturai esker, dantzari esker, eta hala. Beran, Matxu, eskerrik asko, hemen utziko zaitugu, ze holtzan, badauzkazu egia, beste gonbidatu batzuk ezta? Esker bai Mireia, hemen gira holtza gainean, guztia gure buru gainean eta atarratzeko
plaza hau berotzen, eta... Joaldunak ere hortxe ditugu ikusten duzu? Bai, entzuten ditut nire gibelean, hori. Arratsaldeko 3 dira, eta ikusten ari zarete joaldunek bidea zabalduko dute berehala holtza gainean, ekitaldi hasiko dalako, zuzenen jarraitu ahal izango dugu, 3:30 abiatze hori ikusi aurretik Aintzane Barrenetxe Errigora ze moduz? Ongi egunon. Korrikak aitortza eta omenaldi egiten duzuen lan eskergari bai, merezitako lana esango dugu, seguntzat ederra bai, jasotzi omenaldi hori. Merezitako lana ez dakit, baina beharrezkoa behinpin bai, oraindik Nafarroa erdi eta hegoaldean euskararen egoerak behar duelako, eta baita ere lehen sektoreak, eta Errigorari aitortza hau egitea korrikaren eskutik arrotasunez eta autoestimaz betetzen gaituen ekimena bai. Joanes Etxebarria ze moduz? Ongi, untxa. Kazetaria eta basabiltze kultur mugimenduetan eta kontu asko egiten esaten gabiltz gaur ze ikusgarritasun hartzen ari den iparraldea, behar duen ikusgarritasuna. Bai, ikusgarritasuna eta biztanle kopurua gora ere. Guk atzo gauean gure egian osazen uste dut 3 koiztu zela biztanle kopurua eta pozik zen euskaraz bete da eta pozten gaitu. 3 koiztu egan nahi du 300 bat jende gutxi gora bera urbildu dela egan behar dugu. Autokarabanen arabera bazen bederen 300 bat osazen bakarrik, pentsa atajatzen. Eta Aitzane 3 koiztu ote da aurtengo usta Errigorarentzat udaberriko usta, zertan zarete? Oraintxe akitu dugu udaberriro egiten dugun kanpaina, eta kanpaina polita izan da. Korrikaren bidez ere toki berriak eman dizkigu gure burua aurkezteko eta kanpaina honekin bat egiteko. Eta emaitzak aintzintxago emango ditugu, baina erran beharra dugu kanpaina ona izan dela bai. Aekak esan zuelako, baditu zuela antzekotasunak euskara noski erdigunean auzolan hori eta burujabetza, elikadura burujabetza aldarrikatzen da Errigoratik. Bai, pasaberri den kanpaina hau adibidez eskutik eskura deitzen da. Eta korrikak moduen? Korrikak ere bere lekuka eskutik eskura pasako du. Eta horrek adierazten du auzolanaren beharra, zeinen beharrezkoa den herri honek dauzkan erronkei eusteko. Eta behar dela jendea animatu, parte hartzera eta hortan gabiltza bi ekimenak ere. Eskutik eskura ere, Joanes ari gara esaten ez da, herria 3 koiztu dela. Akaso igandera arte 3 koiztuko da gainera, ze hemen giro bada egun luzetarako, 10 egun hauek Euskal Herritik zehar ibiliko direnak, baina esandakoa zu kultur eragile askotan ibilea zara eta ibiltzen zara, bada beharrik ez da hemen inguruan euskararentzako, kulturarentzako orokortasun batean. Bai, bada beharra eta nik asko maite duan asteburu hontan da badugula olako euskara uholde bat hemen ikusgarria dena, eta segituko dela maskaradarekin hemen bertan, gero biztanda korrikak segituko du eta segituko dugu, baina hemen berean ere badira olako ekitaldi sume batzuk euskarari arnasa ematen diotena egunerokoan, eta denak behar ditugu, uholdeak eta eguneroko gauza txipi guzi horiek. Euskarari atxa emaiten dio ere bertsolaritzak eta hemen iparraldean girenez, balio du goitaraztea Xilaba bertso saioetan parte hartu zenuela eta hor ere izan zela zoragarria siberutarrez bi arizale izan baitzin. Ezten, bi edo gehiago? Hiru, bai. Bai, bada hori, eta Xilaba unek ere eman digu belaunaldien arteko nahasketa ikaragarria. Izan gira ni orain zagenetara pasa nahi. Hortako antzizitut pixka bat, zure ondoan bi gazte baitziren. Hori da, ziren gazteak eta gu korrikaren irudiarekin segituz, lekukoa pasatzen eta segitzen dugu hor gazteak pusatzeko, akuilatzeko eta sekulakoa da ikustea gazteek segitzen dutela. Kipitik hasi gira eta harikira hunditzen gu ere, hemen, Siberuan ere. Aintzane, kilometroa korri egiteko prest zuepe bai, eta zeuen ere mutik ibiliko zarete Errigorak zemalan egiten duen Nafarro hegoalde horretan. Bai, kasu hontan guk kilometroa urtero hartzen dugu, aurtengoa bereziago izango da igual. San Adrianen egonen gara, larun batean, eta hemendik gonbidatu ere jendea lauterdiak aldera elkartuko gara eta bertan lasterka egiteko aukera izanen dugu, eta gu egongo ez garen kilometro horietan enkargatu gara bi ordezkari edukitzeko furgonetaren hurbilean. Ordezkariak egongo dira korrikan zehar, Errigoraren ordezkariak, nortzuk izango dira? Hor Burutxo eta Zainzurine. Hori da,
Errigora zerbait balima da ere badira barazkiak eta zainzuri bat eta orburu bat ongi ordezkatzen dutenak Nafarroa hegoalde hori, bertan egonen dira egunero kilometro bat egiten, eta hor sortu dugu alako joku bat jendeak parte hartu dezan eta zozketetan parte hartzeko, errigora.eus webunean sartuta egunero sari bikainak, orduan animatu, bai. Errigora.eus entzun duzue, zozketak eta saskiak eta opari ugari izango dituzue. Joanes, zu gaur hemen hasi eta ze ibilbide duzu, baduzu beste lekuetara joateko esperantzarik? Nik esperantzak biriken arabera apurrak dira, baina lehera eginen ditut kilometro batzu, bihotzekoak, osazekoa, aitarekin ustaro elkartea, presoena eta Palestinaren aldekoa dudari gabe. Hoiek urtero baditut, hoiek finkatuak dira, eta gero alen arabera luzatu eta beste egialdetara joan, eta alden guzia. Aintzane eta Joanesekin jarraituko dugu, ekitalia ikusi behar dugulako, aurretik zema jende hurbildu dana atarratzera, eta Mireia, beste gonbidatu batzuekin. Bai, hona etodurri diren milaka eta milaka pertsona horien artean topatu bat, eben gurekin egongo dena, kaixo nortzara zuta, nondi zatoz? Kaixo, ni Rusen naiz, ni Kataluniakoa naiz, Barcelonakoa, orain dela 5 urte gutxi gora bera ona bizitzera. Etorri nintzen, eta Bilbon bizi naiz, berez. Eta gaur etorri gara ona, pixka eta jai eguna aprobetxatzeko eta parte hartzeko. Da nire lehenengo eguna, korrikaren hasieran nagoen, eta oso pozik egia zan da. Inoiz parte hartu duzu korrikan edo lehenengo aldia izango da gaurkoa? Ez, da nire 3. korrika, baina egia zan da jo. Ni katalana naizenez, nahiko adibide ona edo erreferente bat da guretzat ere, eta hizkuntzari dagokionez eta hori aldarrikatzeko, bai. Plaza aproposa ez da? Plaza aproposa. Barkatu? Plaza aproposa, momentu aproposa aldarrikapen horiek egiteko esan nahi dut. Bai, noski, gainera azken egunetan agertu diren albisteekin Euskaren inguruan eta Euskaren kontrako kontrarratiaren inguruan, are gehiago, ez? Aldarrikatu behar dugu gure hizkuntza eskubideak. Eskerrik asko eta gozatu korrika. Mila esker, berdin. Eskerrik asko. Bai, gozatu korrika ikusi duzue Bilbotik Euskal Herriko txioko guztietatik etorri gara gaur, hemen ona tarratzera Xuberoko bihotzera, eta entzuten duzue Pello Reparaz musika topera dago, giroa bizia dago, hementxe Ilaski eta benetan hasi gara dagoeneko hunkitzen. Eta dantza egiten, eta euskararen alde egiten, eta batez ere aldarrikapenek egiten aintzan ez dauek bebai. Hemen euskararen alde gabiltzalako, baina hemen laguntza eskatzen gabiltz beti, eta jendaren parte hartze hori bebai, eta geu ere konturatu euskaldun moduan, gauza batzutan parte hartzea garrantzitsua dela. Zer eskatu ikusentzuleari? Bai, euskarak aurrera egin dezan elkartasun hori ehuntzea eta euskaldun guztiek euskararen etorkizunaren gaineko ardura hartzea nahitaezkoa da, aurrera egin dezan olatu bat behar dugu, eta zentzu hortan 11 ekimen polititugu, gure kasuan udazkenean egiten dugun saski hoiek erosteko aukera, eta egun hauetan korrikan parte hartzekoa, noski. Joanes, zure ustez zer ekarriko du korrikaren abiatzeak atarratzetik Siberuari eta Euskal Herriari, Siberuari? Siberuari aipatuko duten eremutik, nik uste dut aintzinamenduak lortzen direla politikoki aintzina eginez eta hortarako berderak utzi pisua badugula. Eta hori erakusten da egunerokoan lan eginez, ikusten ditut Euskal Irratiak horparean, eta holako milaka ekimenek erakusten dute, baina uholdeek, jende saldoek ere erakusten dute, ez direla laukatu eta denak elgarrekin indartsu girela. Eta laukatu izan arren gure eskubidea dela, oinarrizko eskubidei buruz hitz egiten ari gara, eta norbere hizkuntzan hitz egitea bada pertsonok dugun oinarrizko eskubide bat, askotan leku batzuetan oso zaila egiten dana, Joanes bebai. Zaila egiten da, baina uste dut nik baditut 22 urte eta uste dut diferentzia ikaragarria dela gazte garaitik gaur egun arte nola aldatu den ala ere. Lehen pixkat baztertuak ginen, irainak jasaten genituen, batzutan bortizkeria ere, euskara hitz egite hutsagatik, eta hori aldatzen ari da, ikusten da ikastolan zenbat aur baden, kopuruak goiti doaz,
eta uste dut olako egunek erakusten dutela, egunez egun egiten den indarra eta urtez urte egiten den indarrak fruituak ekartzen dituela. Joanes, eskerrik asko, Aintzana, eskerrik asko guregan hurbiltzearren gozatu asko korrikaz ekitaldia hasi da eta holtzara goaz, eskerrik asko. Mila esker zuei. Eta laster hasiko da, entzuten dugu txalaparta gure gibelean. Arratsaleko 3:12 minutu, hasi da Herriko plazan atarratzen ekitaldia, korrikaren hasiera ekitaldia. AEKako kideak ikusiko ditugu berehala, mezu hori lekukoan nola jartzen den ikusiko dugu berehala, eta korrika nola abiatzen den atarratzetik ikusiko dugu berehala, eta ze horrezko gonbidaturekin orain. Ze horrezkoa, hombre, esango nuke gainera urtero bezala hemen zaitugu korrikaro, hori da, 2 urtero hemen zaitugu urtsa errazi, hori bai, beti gogotsu, eta lehen korrikaren arduradunetako bat izan zinen, behonde izula. Eskerrik asko, bai, lehen korrika orain dela 40 urte, lehen korrika arduraduna izan nintzen. Eta ez nuen korrika ikusi, bakarrik hasikera eta bukaera. Zeren... Orain 45, 46-reko. Ondo. 40 atarratzen hori da. Etzen nuen ikusi korrika? Nik hasikeran zeren orduan ez egon ez mobilik, ez GPS-erik eta hori, da egon nintzen hasikeran testigua emateko hasten zirenei, da gero azken kilometroa AEKako batzorde nazional guztiarekin batera. Baina bitartean entzerratuta egon nintzen, gela batetan, gurutze gorriko radio bat eta radio batekin, eta horrela jakitzen genuen nundi doan korrika. Urtsa, ikusten du, zatozen bakoitzian ikusten ditugu irudizarrak, eta horregaitik bakarrik merezi du irudizarroiek ikustie, eta nola aldatu dan panorama, esan dugu, bai, hauz. Hor dago Joseba, eta gainera, Josebak eta nik, korrika guztietan egin genuen parte Joseba Hilarte. AEK eta korrika utzi genuenean jarraitu genuen korrika egiten urtero. Eta jarraitzen dugu. Nik, nire familia eta Josebaren familia, bera eta Lourdes, bere emaztea eta inurri lana egin zuena handia korrikan, Agurtzane eta Irune eta beste batzuekin batera, hoiek ez daude, Lourdes eta Joseba ez daude, eta bere seme eta alaba daude gurekin kilometroa egiten. Korrika da ere Euskal Herriaren ezagutzeko parada, xoko guztietan ibili zarete eta euskalkiak entzun ere. Bai, egon naiz hitz egiten organizazioko batzuekin,
baina ondino moldatzen nahi Xiberotarrez ere. Hasi da ekitaldia. Barkoseko dantzariak oholtzara gonbitatu nahi ditugu. Dantzariak gonbidatuta. Berela ikuskizuna hasiko dalako dantzarien tarte txiki hori ere ikusiko dugu. Urtsa, ze momentu eder irtera hau. Bai, momentu irtera beti da momentu itzela, momentu unkigarria, eta neu asko unkintzen hau. Bai, dantzariak. Hemendik horre jarri duenarekin ez dut oso ondo ikusten. Korrikaren abiatzea sustenean ikusi behar dugu Atarratzetik Barkoseko dantzarien dantza zoragarrian zuten eta ikusten ari gara, Pantxika, zederra, Hori da, eta entzun dugu, dantzaren bidez ere anitz euskarari lotzen direla, eta Barkosen bada dantza talde polit bat, eta Xiberoko hainitz herrietan ere bai. Eta zenbat gazte, dantza taldeetan. Bai, eta berritza elkarteak, taldeak egiten duen lan izugarriaren fruitua da hau, eta espero dut ere horrela segituko dutela, eta horiek ere argitan izatea merezi zuten, dudarik gabe. Urtsa, esaten gabil, zegun ederra izaten den, abiatzearen momentu hau. Iritsi ere bai, baina abiatzea zederra izaten den. Bai, abiatzeak bai, iritzerak oso polita da, baina inetan askoz jende gehiago dago, eta hori, baina abiatzea, naiz eta gaur, hau gaindezka dagoen, nik uste dut hemen Atarratzen ez dela egon hainbeste jende inoiz. Atarratze sortu zenetik ez dela hainbeste jende egon. Aldoan bai ematen du, kalambrea ematen du. Kalambrea ematen du, esan duzu leheno gainera, hainbat pertsonen izenak esan dituzu, ze garrantzitsua da korrika egitea, hainbeste urtetan ze aldaketa izan ditun, zenbat jende anonimo, zenbat jende ezagun ikusi ditugun bideoan, baina ze garrantzitsua norbanako bakoitza hemen izatea euskararen alde. Bai, eta esan behar da, korrikaren inguruan, jende askok inurri lana egiten duela. Ez dute fama hartzen, ni bezala, baina inurri lana egiten dute. Eta hori da, benetan korrikaren arima, inurri lan hori. Zalantza barik, hasi zaigu ekitaldia eta uste dut, oiana badatorrela oholtza gainera bebai, eta berehala ikusi behar dugu korrikaren 24. edizio hau nola abiatzen den, ea zer esaten diguten Atarratzetik. Hizkuntza den euskara jabilten dugu. Ez dezagun ahatz, gu haitzin, debekuz debeku, borrokaz borroka, hunan beste jentek egin dien lana. Euskal Herrin, Zumbat Margaita, Batxitia, Uber, Aiande, Beñat edo Juge, Euskaren alte gudukatu dia. Dila 40 urte, korrika hebentik abiatu zen. Eta geoztik, ez zuten basabuko bazterrak zeharkatu. Igan ekainan, berria jakin gunilaik,
izigarriko bostaiua eta harrotarzuna senditu guntin. Hatxarreko isilpeko lanak herrialde oso batetako lanai lekia utzi deio. Sibeoko soko desbardinetan, sekulan ezagutu ez dugun korrika kultural abeatsa eta hanitsa izan da. Herritarrek, uskai eta nula ez aekai, gue atxikimentia jakatsi nahian. Bai, denak uskagia, euskara gara. Aipatzen zuen Urtsak inurri lan hori, zema jende, aipatu duen zema jenderen lana dagoen atzean 40 urte, esan du, atarratzetik abiatu zenetik, eta ordutik ze ikusgarritasun eman dion, korrika kultural horrek, bai, eskualdeari, korrika hazidalako, Urtsa, hasierako ideia horretatik zenbat hazidan? Bai, asko hasi da, korrika ja, jendeak itxaron egiten du korrika, osea, nik uste dut Euskal Herrian jende gehienak badakiela 2 urtero korrika da hola. Eta 2 urte barru martxoan jendea gongo daia galdezka urtarrila, nondan korrika, nondi doan eta hala. Korrika ja Euskal Herri osokoa da. Pentsa, Siberuan, 35 bat herri dira, atarretze da Basaburuko herri nagusiena, eta 40 bat ekitaldi pasa egin dira korrika kulturalen baitan. Beraz, pentsa, ze harrotasuna. Bai, arro egoteko da, Egiten ari zaretena arro egoteko da. Egiten ari garena azkenean. Bai, baina... Zuek ere noski eta holtza gainean jarraitzen duena. Bai, besteak beste deitu dituelako, esan dugu Euskal Irratietako ordezkariak izango direla abiatuko direnak, eta, bueno, badatoz. 1985 maiatzaren 11an, hemen bertan atarratzen 4. korrika abiatu zen. Lehen kilometroa Jakesagargarraik eraman zuen, langabetuen kolektiboaren izenean. Ondotik Solange Simitzek, Siberoko ikastolen izenean. Eta horrela, 2040 kilometro egin eta gero, Irunian bukatu zen. Eta gaur berriz ere Basabu jangia. Bai, gaur Siberuan besta eguna da, baina aldarikapen eguna ere. Gaur, ataratzetik Bilboraino eramanen gaituen bilbidak badu zenbait parekotasun gure hizkuntzarekin. Herri oso bat zeharkatzea, herri oso bat lotzea, eta herri oso bat bizirik sentiaraztea. Eta kilometroz kilometro euskara gara oiukatuko dugu. Euskara gara oiukatuko dugu, eta esandakoa korrikaren beste berezitasun eta zama maite dugun horregaitzik lurraldetasuna, zazpi lurraldeak, Euskal Herriko zazpi lurraldeak zeharkatuko ditu etengabeko lasterketa honek. Urtsa, eta 39 kilometro zeuria izango da. Han ikuste zaitxu petu egaz. Donapaleuko sarreran, bai. Eta behintze, Donapaleun ez da gauaz pasatzen. Beraz, zoragarria izanen da, aratsaldeko 7 horenetan sari Donapaleun. Ze ederra dan beti zu ikustie, eskerrak emon, zuen atzetik etorri garantanok, ze idei ederra izan zenuten korrikarekin, eta ze gustora hartzen dugun guk zuen lekuko. Eskerrik asko Urtsa beti etortzi erren. Beti da plazer baten, aroa, ikusten dugun bakoitzean. Beti da plazerra zuen ikusta eta jarraitu urte askotan Urtsa. Ikusiko dugu zenbat. Eta ja ikusten zaitugun Bilbon. Bai, Bilbon egongo gara, bai. Eskerrik asko Urtsa. Venga, ara, aio. Garapena oztopatzen ari dira. Horren aintzinean, helduen Euskalduntzea ardatz nagusi bihurtu behar da. Doakoa eta unibertsala izanik. Euskararen erakunde publikoak 2024ko ekainean adierazi zuen moduan, iparraldean 2050erako 40.000 euskaldun gehiago beharko lirateke. Ipar Euskal Herrian hiztun kopurua 130era iristeko. Ea, aekan apustua onertzen dugu. Baina horretarako baldintzak beharko dira. Lidergo politikoa, hizkuntza politika sendoa eta baliabide errealak. Alabaina,
korrika ez da kilometroak egitea soilik. Ez da lekukoa eskuetatik eskuetara pasatzea bakarrik. Engaiamendua da, euskararen aldeko engaiamendua. Eta 24. korrikan argi jogu, euskara gara. Euskara gure identitatea. Euskara gu gara. Eta gu gabe ez dago euskararik. Ipar Euskal Herriko lehendakari den Maider Egik eta Nazio Kontseiluko Bixente Klaverik hartu dute hitza une honetan naekaren izenean, eta berehala ikusiko dugu Elordi koordinatzaile nagusia igotzen denean taula gaine horretara, mezua lekukoan sartu eta nola abiatzen den. Eta esan dute gainera garrantzitsua da, ez da soilik lekukoa pasatzera eskuz esku, ez da kilometroak egitea euskararen engaiamendua da, alegia euskararen aldekoa da. Hau, euskara aldarrekatzen dugulako, euskara maite dugulako eta euskara benetan beharrezkoa dugulako. Batzuetan gainera garai hauetan badirelako oraindik ere erasoak euskararen alde garrantzitsua delako. Eta euskarak lotzen gaituelako ere. Lugaldez lugalde badakigu hemen badirela xoko guztietatik etorriak direnak, hemen plaza hau bete-betea dago, begira zazue. Korrika finitzen denean berriz hasiko da, ikasgelan, ostatuetan, familia bazkerietan eta kantu berrietan. Euskara gara eta ez da sekulan geldituko. Kamioneten motorak piztuak dira. Laster 24. korrika abiatuko da eta aldi honetan lehen kilometroan lekukoa eramenduen elkartea Euskal Irratiak, Ipar Euskal Herriko Euskarazko Irratiak biltzen dituen sarea. Minutu pare bat, arratsaldeko 3:30 Euskal Irratiek izango dute lehen kilometroa hartzeko ore hori, eta esan duteia furgoneta motorra martxan jarrita abiatu egin behar zaigulako 24. korrika. Bai, ja martxan da, ia minutu gutxi besterik ez da falta, lehen lekuko hori hain zuzen ere hartuko dute Euskal Irratiko kideek, bigarren lekukoa Basaburuko ikastolakoek, eta abian da, segundu batzuk barru, bagoaz, korrika, bagoaz Euskal Herria zeharkatze euskararen alde. Laster ikusiko dugu, mezua lekukoan sartzen eta abiatzen, eskuz esku Bilboraino. Normalizazioan eramaiten duzuen lanaren gatik, kalitatezko informazioa eskainiz. Azken korrikan, Garazia Gulak zera idatzi zuen. Esna dadila piztia zeren kea usaindu duelako izanen da, eta guk badakigu sua egiten. Aekan badakigu sua egiten. Beste behin 11 egunez, piztuko da korrikaren garra eta egin dezagun sua. Besarkada bat, goitik begiratzen gaituzten gure aekide guziei. Mila esker handia lehen egunaren antolaketan parte hartu duzuen Basaburuko lagunei. Emateko unea, Pantxika herri guztiak parte hartu duelako, hau auzolan ikaragarria izan da. Emozio handia sortzen da momentu honetan, eta gora aeka. Gora euskara, gora euskal erabideak. Gora euskal erabideak, hortxe ikusten duzu. Segio daukagu hemen. Ikeragarria, gora euskara, gora eka atarratzeko plaza lepo segundu batzuk falta ez direnean, jendea jada ez gu soilik hiruak unkituak gara, horratzean ditugu milaka eta milaka euskal herritarrere unkituak daude. Bi urtez esperoan egon gara, baina heldu da momentua. Igo daitezela oholtzara Euskal Irratietako ordezkariak Simon Carrer eta Charlotte Etxeberri. Eta igo dadila haiekin Ane Elordi, korrikako koordinatzaile nagusia, mezua lekukoan sartu eta 11 egunez Euskal Herria zeharkatuko duen korrikari hasiera emateko.
korrika abiatu da, 24. korrika, atarratzen hasi gaur, martxoaren 19. gaur, eta martxoaren 29 arte Euskal Herri osoa zeharkatuko duen Euskararen aldeko lasterketa erraldoia. Lehenengo metroak ikusten ari gara, lehenengo 5 metroak 2175 kilometro oso ikusiko ditugu Euskal Herrian zehar korrika aintzina. Oso polita da irudi hau eta transmisio kontu bat ere bai hor. Simunek onduan baitu Charlotte, orain sartu berria den kazetari animatzailea, eta justo gibelean ditu Euskal Irratietako ordezkariak. Siberoko botza, Irulegiko irratia, gure irratia, Antxeta irratia eta Mikuseko irratia, 5 irratiek bat gaur. Gora, gure Euskal Irratiak. Atarratzeko kale zoragarrietatik korrika abiatuta, Euskal Irratiek daramate lekukoa, esandakoa ikastolako lankideek hartuko diote lekukoa, eta horrela eskuz esku Euskal Herri osoa zeharkatuko duen Euskararen aldeko esan duguna festa, baina aldarrikapena, gure hizkuntzak behar duelako guretik ere, eta korrika bada horren erakusle. Aldarrikapena bai, esaten ari garelako, euskerak behar duelako, euskerak behar gaituelako, eta euskerak erasoak jasanda ere, euskera hor dagoelako, eta euskera ez dugulako utziko hortxe lehenengo metroak, jendea hor ikusten duzue, norbanako batzuk daude aldeetan, baino atzetik milaka pertsona dijoazte atzetik, hemen plaza txikia geratu da ikusten duzue irudi izugarri hori, eta hortxe izango da lekuko aldatzea. Atarratzek ez du sekulan olakorik ikusi, Uaitza bazteraz jendeaz gainezka eta plaza hau bete-beterik xoko bat ere ez libre. Zein edera den. Zuzenean bizitzen ari gara Atarratzeko plazatik abiatuta, Atarratze zeharkatzen txalo artean umeak, nagusiak, gazteak, ze irudi ederra mikrofonoekin Euskal Irratietako lankideak, eta orain, ikusi dugu, ikastolako lankideak ere hartu dutela bigarren lekuko aldaketa hori ikusi dugu, eta eskuz esku aurrera doa korrika, hunkigarria izango da, sorpresaz beteta datorrela bebai, gauza asko daude gertatzen munduan, eta esan dute talde askok parte hartuko dutela, eta bakoitzak ere bere aldarrikapenekin euskara zubiak eraikitzeko erabili behar dugulako, eta ez gure artean ezberdintasunak sortzeko. Eta Siberoko hainitz elkarte eragilek hartuko dute lekukoa bai, hementik eta kasik Maule eta Donapale uraino, baina badakigu ere kanpotik etorriko direla aldibidez, Gotainen, Pasem, Oksitanistek ere hartuko dute lekukoa, haiek ere beren korrika moldekoa eginen baitute apirila bukaeran, Asp Ibarretik Aingeluraino. Beraz, ara, eskuz esku, denek bat korrikaren alde, euskararen alde. Eskuz esku, aldarrikapen egunak izango direlako, eta oraintxe, esan dugun bezala, orain Mauleruntz doa korrika, bihar berriz Donibane Garazin izango dugu, igandean, Iruñan, gero dagoeneko ja Donostira, Baionara, Donostira, Gasteizea, eta azkenik hortxe izango dugu amaiera handia Bilbon, baina kilometro ugari ditugu eta emozioz beterik izango direnak. 24 orduz, 7 egunez atxeden barik hainbat euskal edabideetan korrikaren berri jasotzeko aukera izango duzu, eta euskal edabideak batera, beste abiatze baten, Atarratzen batera egon gara, eta bestak beste Goiena Telebista, Berria Telebista, eta gukako gure
lankideak agurtu behar ditugu, Julen Leire eta Mireia, eskerrak emanez, mentxe plazan egon dira, eta, bueno, zeuek agurtzeko tartea ere hartuko dugu. Kaixo, Mireia. Primerakoa izan da hasiera, primerakoa abiatzea, eta ea primerakoak diren beste 10 egun guzti hauek ere. Eskerrik asko, hirukote plazer bat jarraituko dugu elkarlanean eta Bilbon ere batera egoteko aukera izango dugu, baina aurretik, bueno, bizitza oso bat, korrika osoa bizi behar dugu, bakoitzak bere edabidearekin, seguraski baina donok elkarlanean, Pantxika esan dugu, iparraldetik abiatuta lan asko daukazu egiteko zuek bai. Bai, kanaldudek segipen berezia eginen dugu ere, saio bat hementik beretik, Gotainetik Donapaleurat, eta asteartean berriz korrika sartuko delarik Ipar Euskal Herrian, segipen berezia eginen dugu ere bai. Eta segituko dugu elkarlanean, eta eskertu behar ditugu ere Eskual Telebista eta Amaika Telebistari esker, izanen baitugu irudia segitzeko etengabe, zuk erranduzun bezala, 24 orduz, etengabe, ze plazera, ze emozioa. Ze emozioa, garrantzitsuena hori dalako, azken finean, Euskal Hedabideak hemen garelako denak elkarlanean, bakoitza berean, baina denek batera, gaindiezin bihurtzen garelako, Pantxika. Eta hemen horrezko gonbidatua daukaguk, Niko Etxartze moduz. Bai, arrestigun. Harrapatu zaitugu, hemetik jaitsi zara eta igotzeko esan eta igozara. Ze abiatze ederra tarratzetik. Ja, etxia hementik eta kilometro bat eterdi, eta aski erreza izan zait, izitea, Sibiotar eta Euskal Herritar guztiekin. Euskaldun guzti esan korrikan parte hartzeko, zer da korrika, Niko? Nula ez. Euskal Herrian rock and rollin. Nola bizi duzu korrika, Niko, ezinbestekoa guztion artean zubiak lotzeko? Lehenik erran egin nuke, ezinbestekoa izan dela, hemen Siberoko Basaberruko historioaekin. Eta gero familian bizi izan dugun, guk, gue haurrak ikastolan hasitako haurrak dira, eta geotak gehiago ikusten dugu, jendeak hautatzen duela gu bezala, hastetik eskualaz egitea, eta ez da bat ere gaizki hori. Niko, ze plazerra, den beti zu ikustea eta ze atsegina, benementik pasatu eta gora igotzeko tartea ere hartu duzu. Niko Etxarte, eskerrik asko, gozatu asko korrikaz. Eskerrik antzier. Eskerrik asko. Maite zutiet denak. Guk baizu, jamusu bat. Guk baizu. Niko, ara, sorpresa polita egin dauko. Bakarrik etorri da ez, apa taldearekin egin baitzuen. Etorri da, bai, bueno, etorri da edo harrapatu dugu ez ustean hori da, baina Niko Etxartemen badugu, badaki beti tartetxo izango dugula. Hortxe ari gara ikusten, badabiltza lehenengo kilometroa betea dagoeneko. Hirugarrena, lehenengoa pasata eta ja aurrera. Hirugarren kilometroa hortxe ikusten duzue. Jendea gainezka, hemendik plaza oraindik betea dago, ondorioz luzerako hau ustutzea eta gehiagoz betetzen joatea. Euskara gara 24. korrika, egia esan erronka makala duete, aurreko korrika jendetsua izan zelako, sekulako arrakastarekin betetakoa izan zelako, baina 24. ere lortuko dugu seguru, bakoitzak bereari eutxita, web horria, aplikazioa bai, korrikako aplikazioa, eta unero lekukoan ondagoen erakusten duena, bakoitzak ikusi, bere herritik eta noiz pasatzen den, parte hartu, gozatu, ondo pasa, eta euskaraz aritu. Pantxika. Eta placer bat izan da, hemen placer gutxa. Euskal Hedabideak elkarrekin aritzea, eta korrikak emaiten daukun emozio hau elkarrekin partekatzea. Seguro baietz, beste abiatze bat, Naroa? Bai, beste behin zuekin egote hemen plazerra izan delako, hau unkigarria delako, berdin du zenbat aldiz bizitzen dugun, gehiagotan bizi nahi dugula. Esaten dugulako euskera beti bihotzean, eta hemen 3 lurraldetakoak ikusten gaituzue, baina hor, 7 lurralde izango ditugu 10 egunez. 10 egunez bihotzarekin, ahoan, euskera bihotzean eta aurrera. Eskerrik asko guztioi, plazer bat izan da. Euskara gara, aupa zuek. Aupa zuek. Aio.